Tal. Vamos a hacer una reunión del CESA, del presidente. Eta ez dut inor ikusten abetik. Eta esparru ezberdinetatik hainbat atxikimendu jaso dituen mobilizazio honetara hurbildu garenok milaka eta milaka gara. Eskerrik asko Euskal Herria! Euskal Herria aurrera! Ekitaldiarekin jarraitzeko gure artean dugu abesti batzuk. Eskainiko dizkigun Fermin Valentzia. Euskadiko gazte diberria, Euskadi bakarra da, gure aberria. Gugira Euskadiko gazte diberria, Euskadi bakarra da, gure aberria. Aita zer egin duzu gure lur maitia, kanpuari saldu
oi arkabea. Gugira Euskadiko gaztedi berria, Euskadi bakarra da gure aberria. Eta emakume hori. Beste behin ere, inposatu nahi diguten blokeo egoera honen aurrean, ez gaudela sujeto pasibo izateko prest erakutsi dugu. Gehiengo sindikalak egindako deialdi bateratuak, jasotako atxekimendu eta babesak, argi erakusten du mota honetako iniziatiba direla jendarteak eskatzen dituenak. Jendartea bera eta konkretuki gure eskubideak aldarrikatzeko kalera ateratzen garen langileok protagonista egiten gaituzten iniziatibak. Horixe da, elkar bat desagertarazteko ari dira baliatzen. PPek eta PSOEk 2001ko abenduan sinatu zuten itun antiterroristaren babespean benetako genozidio politiko bat egiten ari da estatua eta horrek amaitu egin behar du. Kezkatuta gaude, estrategia errepresibo honetan estatuko botere desberdinek hartu duten egiteko ikusita. Elkar hartuta jokatzen dute, ez dute euren esparrua errespetatzen eta indefentzio egoerak eragiten dituzte. Gainera, Espainiar botereek egoera hau legitimatzeko orduan zenbait komunikabidearen laguntza paregabea daukate. Ez gaude egoera hau onartu eta etzitzeko prest. Horrezegatik, gatazka honi irtenbide demokratikoa bilatzeko gure konpromisoa berresten dugu. Internacional.